Kaixo, ongi etorria, erroketa barruan ezezaguna dugunean, horri esaten diogu ekuazio irrazional bat. Orduan, hiru pauso izaten ditu. Besteak beste. Lehenengo, erroketa isolatu behar dugu. Atal batean bakarrik utzi behar dugu. Gero, berretu egiten dugu, eta azkenean egiaztatu behar da. Zergatik, berretzerakoan sortzen direlako soluzio berri batzuk eta ez direnak izaten hasierako ekuazioaren soluzioak. Lehenengo egingo dugu adibide bat erroketa batekin eta gero beste batekin. Eta hasiko naiz. Zer egin behar da? Erroketa isolatu. Ez dago bakarrik, hemen dago kenixa. Zer egingo dugu? Beste aldera eraman. Orduan, geldituko zaigu ezkerreko atalean ixa gehi bost, eta eskubikoan jarriko dut aurretik ixa, positiboa delako, ken bat. Isolatu dudanean, berretu egin behar ditut biak. Orduan jarriko dut parentesia, berbi, parentesia, berbi. Berretzailea bi delako eta erroketzailea ere bi, bi zati bi bat da. Orduan, ateratzen dugu ixa gehi bost erroketatik. Gelditu gara ja erroketarik gabe. Berdin, eta orain egin behar dugu ixa ken bat berbi. Hau buruz badakizu, ezta? Lehenengoa berbi, ken bi bider lehenengoa bider bigarrena, eta minus bat bider minus bat plus bat. Orain egingo duguna, eramango dugu minus ixa berbi, kentzea dena batutzen, beraz ixa eta gehi bi ixa hiru ixa dira, eta hau pasatzen da kentze bost ken bat lau. Berdin zero. Esan dugu beti bezala, koefiziente nagusiak eduki behar duela plus, positiboa. Orain denei zeinu aldatzen diogu, eta ekuazio osoa denez, egin beharko dugu formularekin, ezta? A, B, C. Bat minus hiru minus lau. Ixa berdin. Aurkakoa, hiru bider hiru bederatzi, ken lau A, C da minus lau, eta bi bider bat bi. Azkar joango naiz hau, egiten, hiru gehi ken, minus lau bider minus lau, plus hamasei, eta hamasei gehi bederatzi eta hogeita bost, hiru gehi ken, bost, orduan geldituko litzaiguke, ixa bat izango litzateke hiru gehi bost, zortzi zati bi lau, eta bestea da hiru ken bost da minus bi zati bi minus bat. Hemen daude bi soluzio. Ikusi behar dugu biak betetzen duten ekuazioarekin edo ez, ea soluzioak diren. Ixaren ordez laukin jarriko du lehenengo. Orduan, lau gehi bost, kanpoan ken lau, berdin minus bat. Lau gehi bost da bederatzi, eta hau da hiru. Hiru ken lau da minus bat, ba hau bai, betetzen du. Beraz hau bai da soluzio bat. Minus bat. Ba egingo duguna berdina, ixaren ordez jarriko dut minus bat. Erroa minus bat gehi bost, ken, minus batan parentesia artean jarri beharko dut, berdin minus bat. Zenbat hau? Lau. Hau da, gehi bat, berdin minus bat. Hau zenbat da? Bi. Bi gehi bat, berdin minus bat. Hau hiru berdin minus bat, ba argi dago ez dela. Hau ez da soluzioa. Ez da berdina atera ezkerren eta eskubiko atalean. Batzutan hau da gertatzen zaiguna. Pentsatzen dugu bi soluzio daudela, baina konprobatzen hasten geanean, egiaztatzen, batek huts egiten du eta ez da soluzioa. Orain egingo dugu ekuazio bat bi erroketekin. Ekuazio irrazional honetan bi erro daude. Isolatu egin behar dugu, ezta? Orduan zer egiten dugu? Adibidez hau pasa eskubiko atalera. Geldituko zaigu. Batean hau eta bestean plus bihurtuko zaigu, ezta? Erroketa. Isolatu ondoren zer egin behar dugu? Berreketa. Orduan, biak egingo ditut berbi. Bi zati bi, hemen bi dagoelako, bat. Orduan, atatzen dugu osorik barrukoa. Eta hemen ere berdin, bi zati bi, ateratzen dugu barruko osorik. Bueno, hau nahiko erresa da, ezta? Adibidez, xak hara eramango ditut. Orduan, 13 ken 7 6 da, eta 3 ixa ken bat ixa, bi ixa. Ixa geldituko litzaiguke 6 zati 2 3. Konprobatu behar dugu ea benetan soluzioa den edo ez. Hortarako ixaren ordez jarriko dut 3. Izango litzake 3 gehi 13 ken 3 bider 3 gehi 7. Eta behar zaigu 0. Hau 16 da, ken 3 bider 3 bederatzi, eta bederatzi eta 7 16 da. Egin dezakegu hau, 4 da, eta hau 4, eta hau 0. Betetzen da, orduan hau bai da soluzioa. Errezagoa izan da aurrekoa baina. Ulertu duzulakoan ekuazio irrazionalak nola egiten diren, beste bat arte. Agur.